ministroaren adierazpenek argi uzten dute Madriletik datorkigun bakarra inposaketa eta gure identitatearen ukazioa dela. Euskal Herria Bilduren jarrera argia da. Hemen hartu behar dira erabakiak eta hemen erabaki behar dugu gure hezkuntza eredua, eredu ekonomikoa eta herri eredua. Euskal jendarteari dagokio soilik nahi duen hezkuntza, ekonomia eta herri ereduaren inguruan erabakitzea. Bi eredu daude politika egiteko. Bata da EAJ, PNV, PSE eta PPek duten eredu komuna. Eta bestea da guk proposatzen duguna. Guk lehenetzi egiten dugu pertsona eta ez kapitala. Proposatzen ditugu soluzioak egunerokotasunari, egunez egun dauzkagun problemei. Baloreak ditugu, baloreak ezkerrekoak eta pertsona hartzen dugu ardatz. Eta ez botere espekulatiboak. Inondik inora ez dugu onartuko Madriletik datozkigun murrizketaz antisozialak. Inondik inora.